Bueno, azterketaren bigarren ariketan, ba, eskatzen ziguten kalkulatzeko isaren zeintzuk baliok betetzen zituzten ba, hemen agertzen diren baldintzak. Hirurak balio absolutarekin. Bueno, gogoratu balio absolutua dela zerotik bai, dagoen distantzia bale, hori adierazten da. Orduan, eskatzen badigute balio absolutu hori hiru baino gehiago izatea, ba hemen edo hemen egon behar da. Bale? Orduan, zeingo dugu? Bakarrik minusik hemen. Planteatuko ditugu bi gauza hauek. Edo 7 isa gehi bat zati bi hemen txedagola, hau da, hiru baino handiagoa dela, edo 7 isa gehi bat zati bi hemen txedagola, hau da, minus hiru baino txikinagoa. Bale? Eta bi horiek bananduta egin behar ditugu, ze ezin dira hemen biak batera. Bai? Ezin da gertatu hemen egotia eta bebai hemen. Egoera honetan, desberdina da. Bale? Gero ikusiko dugu. Orduan, plantea ditugu inekuazio biak. Izendatzailea desagertarazteko inekuazio osoa biderbi egingo dugu. Beraz, geratzen zaigu, 7 isa gehi bat, handiago, 6. Orain, egingo dugu ken bat bietan, bata desagertarazteko, eta da, 7 isa handiago, 5 geratzen da. Eta orduan, dana 7-7 eginez, isa handiago 5-7. Bestaldean, daukagu, 7 isa gehi bat, biderbi egiten badu, txikinago minus 6 geratuko da. Kentzen bat, 7 isa txikinago minus 7, eta 7-7 eginez, isa txikinago minus 7-7, minus bat. Orduan, marratuko ditugu egoera biak, minus bata, gogoratu zuria hemen bardin ez dagoelako, eta txikinagoak hauek. Eta, 5-7 hemen, eta isa handiagoa, beraz, hemen gokoak. Beraz, soluzioa zein izango da? Ba, minus batera, eta 5-7 plus infinitora. Hau da, soluzioa. Bigarren honetan, ba, distantzia izan behar denez, 5 baino txikinagoa, 0-ra, ba, minus 5 eta 5 tartean egon behar da. Orduan, aldugu planteatu, batera, minus 5 txikinagoa biken iruisa izan behar dela, eta hori ere txikinago 5 baino izan behar dela. Eta orduan, jungo gara, inekuazio biak batera ebazten. Egin dugu, bi desagertarazteko ken bi egin danetan, beraz, minus 5 ken bi, minus 7 txikinago do bardin, minus iru isa txikinago do bardin, 5 ken bi iru. Eta hemen dator lehenengo gauza. Sarritan egiten duzue, zati minus iru hemen. Eta hau egiterakoan, hau ikur bi hauek ez duzu ez aldatzen. Hori txarto adierazita dago. Nahi eta gero, konpondu, hemen bertan ja, zati minus iru egiten dugunean, bi hauei buelta eman behar zaie. Bale? Beraz, nire gomendio da, ez egitea segituan hemen, baizik eta beste lerro batean egitea. Hengo genuke, minus 7 zati minus iru, handiago do bardin, minus iru isa zati minus iru, oda isa, handiago da bardin, iru zati minus iru. Hau da, geratzen da, 7 eren, handiago da bardin, isa, handiago da bardin, minus bat. Buelta emoten badiogu, edo irakurtzen badugu eskumatik eskerrera da, minus bat txikinago isa, txikinago 7 eren, hau da. Minus bat eta 7 eren, hemen daudenez, baltzak izan behar dira, bardin agertzen dalako bietan, eta isa dago bien artean, beraz da hau zedana. Horren soluzioa tarte eran, kortxete minus bat, 7-ren kortxete. Eta azkena, da ekuazio bat.
kasutan balio absolutua berdin 8 izan behar da. Beraz, 0tik dagoen distantzia izan behar da edo 8 edo balio izan behar da minus 8 distantzia berdinean dagoelako. Beraz, ametik bi ekuazio ebatzi behar ditugu. Bata da, isa berdi kenbosti isa gehi bi berdin 8 eta bestia, isa berdi kenbosti isa gehi bi berdin minus 8. Biak ebatzi eta bietatik urtetzen diren soluzioak baliogarriak izango dira. Isa berdi kenbost isa ken 6 berdin 0 formulas izango da, bost plus minus erro, hogeta bost, gehi hogeta lau, zati bi, hau da, bost plus minus zazpi, zati bi, eta soluzioa dira, 6 eta minus bat. Biak, baliogarriak. Batzuk esan duzue, minus bata ez duela balio. Ez dakit nizei, txik, minus batak ez du balio. Bale? Bi hauek baliogarria dira. Eta, bestetik, isa berbi kenbost isa gehi amar berdin 0, beraz isa berdin bost plus minus erro, hogeta bost ken berrogei, zati bi, erro barrukoa negatibo denez, ez du soluzioa realik. Beraz, ametik, ez da soluziorik ataratzen. Beraz, soluzioak dira, ez da tarte bat, dira, isa berdin 6 eta isa berdin minus bat, bi balio hauek. Listo.